irratsaioa. Gure kabuz, Casares irratiak ekoizturiko irratsaioa. Gure kabuz gaztei buruzko irratsaio bat da eta bakoitzak sekzio bat egiten du. Casting bat antolatu zuten, esan zuten aurkezteko zein pertsona juntzaiken horrea, horitako batzuk nengo. Interes orokorreko informazioa ere badugu gaurkoan, 30 urte baina gutxiago badituzu, dantza, musika eta antzerki emanaldietako sarrerak 3 eurotan lor ditzakezu. Bai, hor usten du? Zertitxo agartuko. Saioa tutxetik inbarra daukezunen, beste 1000 faktore sartzen dira, informazioa bilatu barra hau, eta aurkitu behar da, testuak erredaktatu behar die, eta beti ere irratsaioa parte hartzen du pertsona guztiekin kontaktun jarriz, asko ikasten du. Bakoitzak bere sekzioa prestatzen dut, orduan bakoitzak bere lan egin behar du, baina horren atzean bade teknikariak eta orduan egiten du. Baina ez gaituzte zentsura. Gazte giroan dabilen hiri baten alde gaude. Zuk irudikatzen duzun modukoa. Harritu gena zaitugu eta zu gure harrigarri izatea ere. Partitzeko, jakiteko, sortzeko, gauza berriak asmatzeko, ondo pasatzeko. Eta beste hainbat eta hainbat gauzetarako. Zure modura. Gustoko duzun bezalaxe. Gaztea bazara. Badugu zuretzako toke bat Donostia gaztean. Polikiago berriz, bale? Ega. Polikitze egitea da konsejoan bat, eta gainera ondo agozkatu eta... Ni uste informatibo bat emateako orduan kazetaritza edo komunikazio ikastea gomendagarri dela berez, baina beste irrati baten ez da bakarrik informazioa ematen, radioformula edo musika orkestea nahi baldin batzea, azken finen mikrofono baten aurren hitz egiten jakitea, ritmoa kontrolatzea, tonua, dikzioa. Baina hori nire ustez da praktikatu zen estela. Ja, esan noiz. Maizuna. 2010ko apirilaren 23-tik 30-era giza eskubideen 8. zinemaldia ospatuko da, eta gazteak behar dira epamaikide bezala. Bete sanari. Eta gazteak behar dira epamaikide bezala. Ez que no me sale. Epaimaikide. Epaimaikide bezala. Epaimai, que no me sale. Epamaikide. No, bilatzen nahi. Ja, zaitasun gehiago da testu bat erredaktatzeko orduan mikrofono baten aurren jartzea baino. Behaien kasun igual alderantziz, bakoitzak bere alde honak eta alde txarrak izango ditu. 2010ko Otsailetik Abendura 11 etapatan Donostiatik Baionarako ibilbidea egingo da. Ibilbidea erraza da eta Donostiako mendiak eta inguruko herriak ezagutzea du helburu. Ondo. Hola, utiko zen? Ez dakit, igual beste den egingo nuke. Ez du berez grabatu? Igual. Pero dago, no? Ez daitu zmartzen. Zo kritikazea zure buruko. Hori izango. Nik nahiago dut badiez, ahots bat fuerte eta gainera ere bai grabea. Ze ahots agudo batekin nik uste ez da ulertzen berdina. Baina berez duzu egin ahots mota balio da. Ja, da nire gusta. Hori da. Pues egiten dugu esperientziaren truke eta gero ere bai ondo pasatzeko tartetxo bat ere da, orduan, horren truke ere bai. Pixka deskonektatzeko bestea. Nik berez errealizazio ikasiet, aurreko urten hasi nintzen kulturetxe hontan, irrati hontan kurtso bat iten, larun batetan dana, eta animatu nahiz bain programa hoitea baino, etorkizunen zozer nik behatzak kruzatzen ditu eta zer zeateatzen da.